Bueno, egunon ba, beste egun batez nire kanaleko jarraitzaile ezaten arpide duen guztiri. Gaurko hontane, beste ibilbidetxo bat daukugu aitiko. Eta bai, gaur egare Lizarrustiko parketxe hontan. Hala, ikusten duzu, ja furgoneta zaleketa gaue pasauta hemen. Nola daukien, garaiz abitzeko. Kotxen bat ezautzen dut. Gaur zein bar dugu? Bida, ebi pixka daukeu, hortaz, mena terki ginen hau, baina gaur egin behar dugu Lizarrustitik San Mielea, Aralarko San Mielea hongo bez. Vale? Eta hortako erabiliko dugu bide asko dare, nik ingoetena izango da GR-hogeie erabiliko dugu. GR-hogeie da Aralarri bira buelta ematen dion alde guztietatik. Osea, bere kanpoko aldetik bira buelta ematen dion GR bada, vale? Eta, lehenengo tramoa katalogauta dau Lizarrustitik San Mielea. Vale? Alarko San Mielea santutegia, ordu, hoixe ingo du. Vale? Eta horieteko lehenengo eta behin ingo du gain hortaxetako. Vale? Parkein utziko du hemen, hortik gatauna jungo litzeke, eta txontxor hortate agiauko gai. Eta mentxe ingo deuna da, txontxorre letu genen, men eskubi hartuko du, hortik igaroko du langatxoak. Vale? Ben ikusi zazua, GR-hogei. San Mielea 15 kilometro. Ostia, 6 ordu jartza. La uste nontzila. 15,6 kilometro, gare. Vale? Hortxe, hoixe imar dugu, vale? Eta hortako igaroko dugu, nixe jungo geha, bideo ontatik, behin baino gehiotan nindego, mendi pasatu da, vale? Ate hausia igaroko da, vale? Eta puntu ontaiotakon bi bidezka duzko, vale? Hortik Lizarrustik gainea ingo dugu, vale? Hortik askoa, laskoa, irumueta eta horrea jungoa, vale? Gu gaur ingo dugu hemen dixe jungoa, vale? Zigerrek hemen dixe egiten du guelte. Horren aldamenetio, jungo beha, hautzaldea, bale? Venga, hemen dik aurrea. Eta ikusten duzu, hemen markauta daula GR-a, bale, zoaitzen, hortik gatoz goiti bera, bale? Hemen txe, puntu igobenen igaroko dugu erreka, eta hortik aurrea jarraitiko du. Eka. Tramo beste behin egin dagare, baina kontrako norantzan. Esan hemendik trikutraile pasatzen dela handik honea, gure norabideen kontra. Orduan, moixe. Honoko hau, Lizarrustiko errepide hor dau, hangorien aileko dau, eta guandi gatoz, eta hemen iso bat, bale? Venga, bide txur bat badao, eta txurieta gorrien markauta dau. Alare nik ustet sarrigo marka gea beharko lukela. Leko askotan ez da ikusten. Zeitzen duzu bide xurra daulako, baina ez arrastoi seika zarelako. Vale? Venga, guazen bat. Natura, bete-beten. Lastima gaur egualdi lakatxa daula. Baina, gaur egotzuen ematen pitxin-pitxima bai, baina gauen ustet edipixia den indola. Baina, hala. Arrastok zeitu zungu, bale? Mentxe getozek ba. Hor pagaritik atea gaiztegia. Eta kuriosoa ez, hor, bazterek 60 metro hola, bidezka txiki bat hola xe daula. Ez du, eta belarrak eta oso hartuta zaukek. Baina, Eta hemen txe, no atatzen izteken, bale? Hordek, hortxe zeok, etxarritik Lizarrustia juteko errapidea. Hemen putxarri paren,
Eta hor aieko. Eta zerlo gaine, batzi, eta hau dan, oitako madan, hautako madek, bale? No, bueno, txurigorrin etozak, ikustezazu, bale? Eta hemen ikustezue, leku askotan, oso, hola, zienda ez du txiki batzeok, bale? Bide, hor kokatzekota, ikustezazu? Nundikan? Uede gaxion putzua, hautza aterako bezteko hemendik. Zeharka gero hautza bera, eta gero handik gora ingo dio. Bale? Orduan ba, zerlo ustiatu idala, oitako madizangoak. Vale, bueno, ba, boixe. Bagarri blain nazeok belarra, eta bueno, zopa iten nahi nago, baina. Lastima egualdi honekin, ez dela hemen oso leku kuriosoaek, vale, zeharka jungo izte baina. Venga ba, txurigorri izaitu eta boixe, bidexur txiki honi izaitu. Venga. Vale, horte txikatera gaiztek, hemen goztek, kontuz, vale, hemen txezeo bidexur txiki hause. Vale, hemen dixe, vale, dek. Tramoa duxe zeok oso bide estukin. Orduan, deskuidatzeko errezatzeok, vale. Orduan, ba, bide hause zeitu, vale. Venga. Mentxegoaz, Fijatu zaitezte, momentu askotan, jarre gehi, bide xur txiki bat besteik ez dala, Bueno, baina aurkixago hemen pista bateatako, vale. Migu ezetik gesten den pista. Venga. Bueno, eta esaten izan bezala hemen txeatagea ja, pista honta, vale. Pista dator miguezetik, miguezeko txontxorreti dator, ez da ipa egurrea atatzeko tola intzuen. Vale, eta hemen ja, jarre koinzituten du antxedare arrastok, mendi bere ingo du, vale? Mendi gora miguez eta ego txaigorri nahi bat, vale? Guain, behera hemen. Hemen behera gatozela, hemen kurba handia oiten duna, ezkerra kontati, bidez kontati hartuko du, vale? Badiru di lehen nauko pista madala. Hoi ez. Mendi, vale? Ega. Bueno, eta hementxe gatozela ja jerren goiti bera. Hementxe, vale? Jerre hogei, arginburuta. Vale? Arginburuta, hortik etxigia. Eta hementxe daukeu ja, errepidea. Vale? Lizarroztu eta etxarriparen daun kantera txonta hementxe eta. Hor beran putzu mateo marra asion putzu, odeitzen zaiona edo. Bida. Hortxe, bainatzeko leku bat, baina oso zikin dator, Ebi asko indo eta lokatz asko dago arrotuta eta. Bueno, hemen leku politiak emate darela. Bueno, eta hemen hau ezagutuko duzu, bale? Lizarruztia dijon bidea, etxarriak dijon bidea, bale? Ok? Orduan, zubi ontatixe, bale? Mila geldiz pasako zineten hemen, noa juten hemen dei, jerrea, hortik. Egi esan ez dait mezion, zati wikilogen behidatzen dut, eta Lizarruztetik bidez honea ordu betetar daudet. Eta rapiden oinez egingo bazen du 20 minutu, orduan ez dakit zema mezion, hor bide xur lakatxortatik etortzea, ordu bete galduz. Hemen digo 20 minututan hemen nengo ginen, baina bueno. Bentzat ikasi ez da, bale? Oainin bardeuna da, hautza asino jun, eta han kurba hartan, dau sarrera, jerrea behize, gorak hartzeko, bale? Handik saituko dugu guen. Hautzaka. Bueno, eta hemen txe, kanteratik beste 1 metro eta mentxe ikusten duzu, mendize sartuko geha, kartelak eta hor ikustu dituzue, kurba kontan. Hemen ikusten duzu, bide xurri gehi ez daula oso jende gutxi biltzen. Garoa dana, pentsa hau kapastak eta egongo diela gaur hemen. Gero etxea jundako, nebila emarka du. Hor gurutze batekin jartzen du, hortik aurrez juteko, hemen dikungoa, bale? Ega, hortik gora, jerre hogei markauta dago. Bueno, esan hor, lehenengo 200 metroz ere oso zikinek, bale? Garo harten da sarrerea zeok txarra. Makilatxoa dokarriko bazen du ondo. Nahiko, parea tola pizpaz kentzen jutea, baina ni ezer betorri neok eta ia neonek irikidiat bidea. Bultzaka, orduan ba, hoxe, 200 metro hasiera goitxetuk, garo harten. Baina gero ia behidaz ez du, binjadek, pagari, pagari librea, orduan ba hemen jaetzo golakoik. Bentzoko nahi adek aldapen gereko bete-beten, bale?
Venga, goraka, tipitapa, hala. Bueno, eta bide xurrontan txengetozek, beti gora aldapatxoa zeok. Pistatxo honekin bidetzen ez, bai? Eta hemen nola markatzen dik? Ezkerra hartuko jaur, bale? Pixkat bere ingo jaur. Venga. Eta hor txezeok, hemen markatzen ziagonek. Pipuleta txiki, 800 metro. Mentxe, justu hor txezeok, 10 metroa. Txontxorra, bale? Bueno, gu hortik bageto zegoenea. Aurra, venga! Bueno, da bista hontan sartu geha oindala 300 metro. Hemen kontuz, zati bidea gutzik jende, bale? Hemen bidezka badau, xenda hause da, behize, GR hogeia, hause da, bale? Kontuz, naztu be. Xendak hemen dixe zeitzio, zati bide hortan zoaztela, hor gurutzea, ikusten da, hortik ez jarraitzeko behizik eta hemendik, bale? Orduan, adi beti arraspe, bale? Ega ba, ikustezu. Hemen txege biltzeken bidea, gu ez diau gorain behar, baina hemen gainentzeok, tontor bat, serlo gaine. Epa, serlo gaine deitzen dana. Eta, oindala urte pareat ustean nahi be, hor, galduta ibilitan neokela. Putxarra hona egin da, oinet horregen bidetik gora bitu nintzen bate jagin benutzen da. Usteat serlo gaine eta gine usteala. Zati zerean goien onogo borda atzu bezala. Eru eta taukarrezpaneok serlo gainen zere gola bordak. Eta, boixe, serlo gaine. No, karo, horra putxarra jute getzeu, zati serloti aurra bizek, goiti berea estea zeok, putxarra galdapea, orduan, ez dimezio lago astakeri egitik, vale? Bueno, bagu hementxe, GR hogeien, 6 jo, vale? Ega, ikustezu, ze bidezki haituken. Bueno, eta bide hau askoz erosogoa deke. Guain arte egin diagu maldatxu egon, beti de arrankek, errepidetik gora itugenen malda asko pilatzen da. Eta kasu hortan jende gutxi zuen ibilita, eta garokin da etxusi zuen, hasieran. Baina guain, ikusten dezu ez zeuk egela inungo arazoik, xen dau. Gaina, bueno, nik usteat, iztarik eta gehiago ibiltze jugela eta gehiago ibilita bidea da, orduan garbigoa zeok. Garoik eta etxo ginungoik. Ondo marka auta zeok. Galbideik etzeugek. Etzeugek galbideik. Orduan ba. Ikustezu. Bagarri boi. Jende asko ez tegela biltzen bideotatio. Sobra jendei ziapa. Apuro mentziok emendin oso barrun guaztek. Etzeugek irtera errezik. Han behera junezko atako zate errepidea, baina jendei, bueno, apuroa mentziok. Baina, bueno, dek besta moduat, besta plan bota atiteko mendie gehi bazkaria. Zati San Mielen baukezue jatetxea, bueno, taberna jatetxeo batzeo zerbait. Eta, bueno, plana gerdiz gainezkeo, batzuk kotxen junautza. Han bazkarien kargauta jarri, eta holako planen bat inne izenezkeo. Leko aproposadek, Bagarri esan ditu, eta hasierago tramo hoxezeok, hasion putzua esaten zaiona, bueno, kantera kopuntu hortarte, ia ez dik mezi jarren juta, zati, oso traketxaek eta ez dik ez zer aportatzen, no? Ez dik berez hola leku polit bat, vale? Ia errepide zinek zuer, bidez. Eta gandik gora, boixe, lehenengo 200 metroituk, boixe, zikin txamarrak, baina gero ja, gutxi gora olatuk. Olaitun, bakumea, beti izaten jat, eian ika, onnoka, kasu hontan. Ondo marka auta zen, ikusten den. Vale, ez zeuken galbide egonek. Hala, zeizan aurra bendik asko faltaen da.
Simea, zertzak. Kobazuloa, zer da, leizazulo mato. Hementxe gainen zeugeago, pentxorra pasatu diago, Artabarkar hartzen dik. Artabarkar gaine. Pentxorra hortxe. Hor gaine Artabarkar. Izan inguruneu ez diat ezautzen. Gaine pasatu genio, gemendi. Baina haudeak, salvajea, Baina, bueno, aldi beren, xenda bazaukek. Ostia. Hau dira hitzea, zer edo? Pago, zer edo? Pagoaek? Hala? Zer edo? Bai, pagoaek. La hostia, bikainezeok. Susena. Oidek, pago puske, hai. Espaldi olagoik. Urbasa gainen ikusi nien olagoat. Oen gutxi. Bueno, oin dela azkeneko bideo ingen doana. Bakeda hoa. Bakeda ho, bakeda no. Pertsona bat bakarri bila dira hemen. Bat bakarra. Menta usai ezeok. Baina da bentzeok. Trikuarren bat zegoen hemen bat. Artabarkar trikuarria. Hemen txezeok bat. Hortxe. Bueno, hortxe. Izangoak. Hortxe. Gehatzen dena, ja. Ustezue, dana txikituta zeok. Ara, jendea. Hala, behize bidea bueltago eztek, eta saitu bide joarri. Ondo zen markatu. Bueno, hasi gehi ingurun egi guztan, Hasi gehi ingurun egi guztan. Batean ez, Lizarrusti arte, txarreti Lizarrusti arteko bideoi oso itxie da, koberturek ez dao. Bisteak ez dao noski. Bueno, ben ja, hortxe ja, sigea ikusten, vale? Beida, eta hemen txedao bide gurutze bat. Behituko da homena, bale? Zer daun? Bueno, vale, interpretatzeko. Bueno, ba hoxe. Ben ikusitazue, gu gatozen bideadek Lizarrustia. Epa! Oen papaten kristo jendeek. Vale? Bueno, hemen Artabakarreko Jesus, moto ne bai baina. No aila uno guen. Jende izala ibiltza goentxe esan dizuet eta. Bueno, esaten izuena. Gu gingo diau, gaineko jartu barriat. Samiela, guen dia 10 kilometro. Hostia, 3 ordu tardi. Pentsa eta baino lutzego, Lizarrustia etorri gaiztek, 6 kilometro indizkiau, 2 ordu, gutxi gara hoxe tardau diauna. Mezeringo borda, Irutxingoko ba. Eta hemen dio, ute omendek, Sandingdegegiko erreka, bueno, atzikat. Atzikat, no, atatzen da. Bueno, guk, ezkarre hartu behar dio. Hemen dio kerrezpaneok esan ziek, zea juten dala. Jesus, etxe, gatako baina zarapiko zubia. Vale, ba guk San Miguel hartuko dio, vale?
Bega, hortixe, aurrea, handik asko behatzen zaigu eta. Bega. Eta hemen hartabakargo txaboleao, bordeao. Borda hundie gau, Hostia. Bueno, eta hemen txe, altxorra txiki, puntue. 845, Samielea zenba gehatzen dan, Lizarrustia zenba badan, hemen dik mezeringo borda eta jutek, eta irutxingo kobata. Baina guk, seitu barteo. Tipitapa. Venga. Giro honazeok, aterizeok, beroik izigiten askoik, apenas, orduan, hemendiako kategoriko giroa. 8 mapa horre. Eta hemen txe informazio puntue Gainolarri. Vale? Eta hemen dizeok grgoi.d bat desbiderak eta arbizua juteko. Mendio. Vale? Jakintzazue grgoiek bazuzkegela D bat desbiderak eta bat arbizua dek, D biokorrespondeok lakuntza dek, hola, D bi, D iru, eta puntu hori denaz. Vale? Oidek bat. Gainolarri. Tira, hemen dixe zeituko diau. Edo zeituko diau, bakumea, bale? Ea eunen baten noka egiten dien kaleti harrapauta, bale? Poztuko dian euneta. Hala. Tira, hemen PRA edo pequeño recorrido ez tala hemendik esaten dinonek. Bale? Bakarrik dala GRA. Bale, baina PRA handik bere izango unan. Segurazki, horretik zeon hemen ez dezko jarrita, baina jarrek hortik seitzen dola, inez. Vale? Ega, txomazue. Leku lasei dituko gorratio. Dana holasi dekau. Apagari, Baina, jendea bai pasatzen dut, baina zati gurutzauneok, 3 bat pertsonakin, hiru batekin gurutzauneok. Kilometrok eta kilometrok pagari. Basuerde izango hemen. La hostia. Sasin da zekinen ego hemen. Basuerdea. Hala. Zizue behize pixkat ikusten natura eta zaitu eta espartu nahi. Bueno, hemen pista batetik bazepa hemen pista bat. Ni hemen dinetorrek. Habeide hemen txezteok. Herri hogei. Hostia, horti imardiat. Horti de bidea. Horti de bidea. Vale. Nik iturrian ijoa baina ez ez. Hortidek. Venga, hemen ditorri iztek, horti seitu behar dio. Bueno, orduan esan da bezala, bale? Haudeke txaltxea puntue, bale? Hemen guarda etxea. Ikustu ez du 3 kilometrota guarda etxe zeok. Lizarrusti 8 kilometro guztautzi jo. Eta Samiela agatzeituk 7 kilometro eta erdi. Bale? Orduan ba. Tira. Esan da bezala, hemen digetorri gaiztek, baina hemen dizeitu guardia. Herrogei, bale? Venga, ba. Bueno, tementxe bidean gatuzela, Arangun, bale? Eta Samielea jartzen dio, Herrogeie ezkerreaga dala, horti dala, bale? Hemen digatoz, eta jup, hautzak hartu behar da, bale? Hemen di grgoi.db da, bale? Lakuntza gestekoa. Bale, gukazu hontan, horrea jungo ba. Vale? Venga ba. Hala. Bueno, sakana. Hantxe. Etxarrien paren. Arbizu. Hemen lakuntza. Hala hortxe arbizu eta etxarri.
Pena, dana lainotuta zeok. Azkinea. Horbizta ikusgarri ego inuzten bestelata. Hala, guazen ba. Kuriosoa geho. Hementxe pasatzen dut tontxortxikia dauxe. Deitzen dek Maixu Martin. Hortxe. Izenare ba egoi. Maixu Martin. Bueno, bileun egazue mapsen onutzoken, pixak kokatzeko. Ibilbide hau. Da nolasek. Pari gora, behera, bide zabaltxagoa, estuixagoa. Baina momentu zolaek. Aldapa hondik etzeok. Hor aurrexagoa jatu behar diaue uztoki borda. Eta horre arte indan egoia, Samieletik. Ba, uztokitik aurra zeok saldiz gain, da hor bai jo barko diabla, ordun ba. Hala, bazen ba. Bueno, eta hemen txegatu zela, aska hontan, ben eskubia imer dio. Hor txezeo gaina, zea. Tapauta zeok. Mentxe. Algorri begau. Josus ikusi ez tegeten sasio kendu zezian hemen dio. Ba, markatzik horrea, zige beize, bideixu horre hortxe bilago jau. Venga, hautzaka. Bueno, hor, pista gor zeitzik, vale? Azkea hortxe zeok, tapauta zeo sasikin amarkea eta jartzik honeaka. Bueno, hemen sasi hartzen pasauta, zeitun hartzen dek, ikusten dek hemen, vale? Eta txutieta gorri behize hemen markauta zeko, vale? Orduan, behize hemen zuzen bera, vale? Balbideipe, pixkatea ikusten dek jenda. Bera imardi hau pena, zedik hau behize gora inberrak ereketa. Hala. Etxia zartzo ben. Tienda kampiña. Etxia zartzen hau. Mate. Hau pasatzen, no? Ozoto lehek, ozatu bai. Urrutetik tienda kampiña mantzian. Zoto lazar bat. Hola izo bai. Zigat. Bueno. Utxurina gorri mentzat. Uste zuen dana pagari, Bueno, eta hor txezeok uztokiko txabolea. Uztokiko txabolea. Eta hemen txezeok urrungo informazio puntu. Hoxe txabolea. Berrituta zeok, sarrerak eta asko garbitu bezuzkek. Batek sasi hartu dauzkala. Bueno, eta hemen txezeok urrungo informazio puntu. Nino gone arte inda. Samieldi gone arte bazekiat bidea. Hemen dibera jetxinitzen, arruazua. Vale. Samielea 5 kilometro faltatuk. Uztoki, begau. Vale. Bea, guardetxea 1,4 kilometro zere gortio. Osa, 1,4 kilometro zere bagarrik. Guardetxe hortio. Kusgarri. Arruazua 5, Samielea beste 5, Alizar ustia 10,6. Guendi Samielea beste 2 ordu. Mika, guen 10. Bueno, vale. Bagu, horra esegun izte, vale? Venga, bazen ba. Bueno, justu hementxe uztokiko bat igoneaxe, desiente lokatza daun tramotxoa dau, Gaurre, lambro pixka eta ido, eta, bueno, zikine dau, eta aurreko honetan honeko ekaitz batzuk inditu, eta lokaztuta dau, baina, bueno, hauxe, beste guztien ondo pasatuko zate. Bale, guain hemen eskubi egiten dau, akordatzen nahi zuan dio. Hemen saldiz gaina atako geha guain, eta hemen horrean gora hartu behar deu. Bale, akordatzen naiz, makineri hotxa baitzen hon hemen etorrintzen. Hemen digora, venga. Eta hemen txe, aldape hartute 1 metrota, pistan ez dio jarraitu bar, hemen txe,
eskubia hartuko dio, bale? Hemen txeseituko dio. Mazekiat, honoko zuaiz gazte tarten xendasik jartzeokela, eta gero hortik, mendi horren aurre galdea pasatuko eztek, eta ezkerrea gora emar dio. Vale, venga. Bentxegeto ze galdapa gora. Genti ematen koba izan edo. Puitxerri balitz, puitxerri gurrean guan. Hala, bideti. Bea, igual honan balitz. Ze pena. Hau lakuntza. Hoi arruazu. Hane arbizu eta etxarri. Txe berien pare-paren, jurbain da berien. Zer ikusten baina. Zer lastimea. Igual itxarra. Lamborroa dau. Baina, bueno. Hala, mini seituko dugu urrungo txontxorra, saldiz gain. Hemen txeo beto biztea. Lakuntza, arruazu, arbizu, etxarri. Oi zeinek. Uarte izango, bai. Uarte izango, uarte harakil. Lastima igualde. Bueno, guk bide hortatik gora. Venga. Mentxe, saldiz gain, hortxe horren. Bueno, hortxe gertu zen belartzaritan, alambre zeusia igaro gedi hau. Eta ia hemen, saldiz gaineko, saldiz gain deitzen zaio lekoa jatzen ez da. Hala, hemen behazazue. Zema zapaburu zegoen hemen. Zigantzen batean baina. Zumein bano. Gerri. Vale, mentxe, hauxe saldiz gain. Bueno, berez, hortxe gainien jatzen dek, txontxorra aurre esago zeok, baina, bueno. Nik ez diago marra hortia. Buseitu bat diau, jarrea hortio dek. Hortxe saldiz gain. Baina gu, mendi bera humar diau. Venga. Oain, handik honea etortzeko saldiz gaina etzean olako iguerek. Baina hemendik bai, hemendik igurea fuerte antxiko zeu. Oain jetxi ere atoka entzai guri dezenteko. Baina bueno, oain gon alde di hau. Aurreko nineanen kontra nian da. Baina, kaka, oain lambroa idik, bueno, lambroa ez, lausoa. Lambroa ez da gaiatzen. Lausoa xarra. Lausoa esaten zuagu gata honen aizen baitan dailen ur kantitate txikioi. Lausoa. Lausoa esaten. Lambroa baino, eskaxagoa. Ja apenas bustireztik ineten. Orduan, venga. Txurigorrik zere bide guztin, zeke guain, venga, hoiti bera. Hemen txegesten egeiztek, hortxe uartearak hildeko, bale? Hoxe, lainoa zeok, eta ez teik antzematen, baina bai. Uartearak hildekoi, bale? Eta hau, arruazu. Vengo hoxe, arruazu. Eta gu hemen bera. Hoxe dek esaten izuen aldapea, Hola ez dik ematen, baina zuzen hola dek. Nik, laro eta mar, paren hau zezuket. Eta lurrarekiko paralelo hola nihok. Buelta mundiatin ez oztetenen, bueno, baina igualetzea emeste iruditzen baina. Ni nianen beti gora, eta une etorri eta, xas horretu nianen gora. Igual horra aurrexago, okarragoa dek hemen baina. Bai, hemen tentegoak, Hemen hasierako beheko parte honetan okarragoak.
goien pixat etzanago zeok, baina hemen beralden tente guaik gehiago kostatzek. Vale. Bueno, boixe. Hortxe bera jetxiko ezte bordatxo ateta zeok, vale? Ega. Hementxe, Olabarrieta mendiko txabolea. Mendixek etoztek. Zeitu mardeo beraka. Bueno, eta hementxe Lupertako informazio puntiun gara, vale? San Miguelea juteko hemendik gora ingo du, vale? Hortik uartea juten zeate. Nire aurreko bideo baten egin dago. San Miguelea uartetik jotzen naizen bideon, hortik jetxi eta hortik juten naiz bueltan, vale? Gu hortik etorri geha. Eta hemen dago mehatzetako bidea, bea, pasa oin dut, ez naiz kontura honuntzio hor netorrela. Ja, bueno, gu behintzat hemen dixe gora, vale? Hemendik gora. Ega. Ez da gizarri bilidan. Arrastaka ozarbe jetxi duen. Egurra eko. Bai, egurra zala. Hala. Bueno, hemen ia San Migueleko ingurun eta hilatzen. Oendik falta da, baina bueno. Ja, arbolarik utzi ditu, ja ez dugu gehiago ikusiko. Eta guantxe uzkietatzen, joder. Uarte pare-paren. Uarte erakit pare-paren. Homa ikustea. Eta bueno, boixe. Hemen diaurra xego dugu ya atzeneko informazio puntue. Eta hemen jaurkixago ya gatu gozat. Gora igotzea. Vale? Venga, hala. Bueno, hemen hilo aurretik atzeneko informazio puntua, vale? Burdin gurutze. Hauxe, San Miguelek kilometro bat falta da, 25 minutu. 25 minutu jartzeo, dana aldapea bai da. Dana pikoa, amaldatxue. Tira, venga. Atzeneko kilometro haiteko, tipitapa. Hala. Bueno. Hemen atzeneko aldapea ingo diagoen. Hala. Bizka nekatzen einok. Hoixe egia atzeneko aldapea. Hortik ja. Mendigora. Santutegiko parkinean llegatuko gaiztek. Notatzen taia garnaz ez du bada. Bueno. Pena, begaz ez zeo bizteik. Bueno, hemen azkeneko tramo hoxe ingo jo mentxe zigzagaiten. Bidexu horrezeok ez zeo galerai. Bueno, eta hemen ja iristen. Atzeneko tramo holaxe da belartzari, eta hau, bueno, pixet itxusi daude. Hemen obrako sobrautako materiala eta dau, baina, bueno. Eta hoi ja parkine da, vale? Koporniorik parkine. Bueno, eta hemen txe, gaur egun espeziala zan gaina. Gaur aileatzen zan, idikin santutegin jarri duen ate berri, Uste non garetxe ego nitzela, baina, bueno, maten dut ja, lotu du eta ez da. Bueno, ikusten jendea dago. Bueno, santutegin egin bida, jendea dago, santutegin. Berta jongo naiz. Gusten dezue, bueno, bate mina hartu gaina. Boixe, gaurren berezietan, vale? Santutegin atea jartzen zuen. Albaolatik etorri da atea idigin. Eta, boixe, bida, zerra gertatu da. Istripun bat, zerra gertatu da. Hala, ikadun jende asko dauta. Bueno, eta hemen gaur albaolatik ekarri duen atea jartzeko zeremonia egin du. Oantxe bukatu da, eta jende pilo bat dau.
eta bauxe. Antxe dau, Xabier Agote, ez dakit ikusten zuen, Albaolako lehendakarie edo aten ondon. Luego bajamos andando. Es la segunda vez en mi vida que tuve esa camiseta. Por la avenida, por la carretera. Si no, y no por el camino sí, pero por la pista, igual la segunda vez. Antes más ahí entre curas y Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Jaunaren grazia eta bakea zurekin. La puerta, la vete. Voy. Gaur hemen Baiko gure jauna, zuk sortzeko eta zuk entzungo dugu Apokalipsisen liburutik Jerusalem santua. Bueno, hortxe utziko du, vale. Atea bedinkatzen gehiatu die, eta, bueno, ja, jendek erlijioa sentitzen du jendea da, eta, bueno, ez dara molesta honek gehiago, eta, pena, eguraldi txarra tokau da. Eta, bueno, gorko
gaurko bidea hemen txutziko du, bale? 15 kilometro inditxau. Hor sartutegin atea inauguratzen zuelako aukera duteunek. Eta goizago espero non iristea. Grabatu alizeteko atea jartzea, baina, bueno, hola txutziko dugu, bale? Venga ba, urgungo arte, agur. Bueno, boixe, apropos despeditze egizte deuki hor jende asko zehon da korriga eta prasak gata. Bueno, ba, boixe, bale? Gaurko viajea, ba, boixe izen da, 16 kilometro guantxe behitzen haitu naiz. 16 kilometroko ibilbidea izen da. 1040 metroko desnibela indeu. Eta, boixe, uste non motxago azala egizan, Ez non uste, pentsatzen non lau bat ordu izango zila. Baina 5 ordu olako matatea zat. Eta ez negin, ez daren 1000 metroko desnibela zeon, pentsatzen ustireun bat, azpireun, eta 1000 metro, ba, bueno. Baina, bueno, earki, pena hoxe egualdi, Ez dau biztaik ikustezu, Vale? Baina, bueno, gaur aukera unon baixe, Samielgo ateatzen zan, ez dut harrapatu montatzen nahi zien bitartzen, baina, bueno, argazki batzuk geho jarriko izkizuet, bale? Boi, familiko lehena etorri dira eta pasako dizkete argazkik, eta hoxe, eta bakizue. Eskagun izueke hoxe, bale? Arpidetu, ustai eman, eta albazue banatu, bale? Euskerazkoa data. Vale, ez die kalitatezko, baina, bueno, euskeraz ez dago asko, orduan. Ba, bueno, ez dago diruz jarrita, hoi garbi eukide, nik ez dut ez zerri irabazten honekin, bale? Baina, bueno, hala, ez ditu etxarta gehiago zauko. Hala, venga, urru arte, bale? Aber, gustatzen zartu. Agur!